Esan dizuet, ez da munduak guztiontzat beharko luke, baino ez da. Hori da Bizipozaken liburuak dioena, badakizue elkartearekin normalean festetaz eta lakotaz hitz egiten dugu, alaitasunaren bidez, helarazten digutelako euren aldarria, eta hori ere bide eraginkorra izaten delako askotan, baina gaur serio jartzea tokatu zaigu, eta hementxe mai bueltan baten faltan 4 lagun ekarri ditugu, guztion artean erantzunik bilatzen dugun, eta modurik bilatzen dugun mundua benetan guztiontzat izan dadin, ez da, Leiretik hasita Leire Lizegizu Bizipozako koordinatzailea zara, Amagoia Mujika zu berriz liburuaren egilea, orain aztertuko dugu letra txikira jeitsita. Luisma Landaluze, gure Sinak elkarteko Bizipozaren barruan dauden elkarteetako bateko kide zarazu, eskerrik asko etortzaratik, eta Zelai Nikolas, zu beste terreno batzutatik ere ezagutzen zaitugu, legelaria, eta horregatik gaur lege kontuetaz eta argibide batzuk ere emateko moduan izango zarela. Azken finean, liburua aurkeztu zenuten, zaintza sistema publiko eta komunitarioaren gainean hausnarketa jardunaldi bat antolatu zenuten, eta azken finean Bizipozan zabiltzaten elkarte desberdinek Luisma baduzu hori aman komunean, ez da, zaintzan ari zaretela, eta norberak orain arte gainera beretik egin izan du txikitik hasita, eta orain behintzat pixkanaka hori ere gizarteratzen ari da, ez, eta hori ere ezinbestekoa. Bai, dudarik gabe, ez? Elkarte txikiek hori daukagu, gure heltzeko modua nahiko murriztua dago, ez? Ordan, Bizipoza barnean egoteak horrek bozgorailu handia suposatzen dago. Gero, egunean elkarte bakoitzak eta familia bakoitzak berean dago eta ahalik eta hoberen eramaten. Baina beti behar dugu halako bultzada bat, komunitatea behar dugu, ez? Oda, familia batek bere semea edo alaba edo bere gaitzarekin edo bere ezintasunekin egunean zaila da bizitzari alde positiboa edo Bizipozaren alde hori ikustea. Aipatuko dugu gure Señak elkartearen kasuan, ez direla gaixotasun arraroak edo deitzen ditugun horiek dituztenak eta berriz beharra handiak dituztenen umeen eta familien elkartea dela. Mundu horretan ez jakintasunean mugitzen gara. Inork ez daki noruntz dijoan osasun egoera horrek. Orduan, ez jakintasun horretan bizitzea ez da erreza, eta horregaitik da hain garrantzitsua ez bakarrik hurbileko komunitatea baizik eta beste komunitatea handiago bat, ez? Eta helburu horrekin Leire sortzen da zuzen ere Bizipoza, ez da? Norberak bere txiki hortan aritu beharrean, denak elkartuta eraginkorragoak izan daitezkelakoan. Bai, gaur egun komunidade bat, Luismak oso ondo esan duen bezala, ez komunidade bat da Bizipoza, eta gaur egun dagona osatua 36 elkartez. Elkarte guzti hauekin ere gizarte eragileak badaude, 8 gizarte eragile gaur egun, eta elkarlanean ere ez komunidade hori osatzen ere norbanako pertsonak eta babesleak ere ez. Eta, aizkenean zuk esan dezuna, oinarria 36 elkarteak dira, eta denek bakoitzak, Luismak esan duen bezala, elkarte bakoitzak badauka bere gaia, bere eguneroko lana, bere eguneroko borroka, baina Bizipozan elkartzen gara, ezkenean denek baditugulako elkarte guztiek ezaugarri amankomunak eta baita helburu amankomuna ere, ez? Ezkenean elkarte guzti hauek denak izaera bereziko gaiak lantzen dituzten elkarteak dira, eta oraindik ere hainbat eskubide bete gabe dituzten haur eta familiek osatutakoak, ez? Eta amankomunean ere helburu bat, baina gehiago, baina bat nagusia eta Bizipozaren helburu nagusia ere badago, ez? Eta hori da, guztiontzat beharko luken herri inklusiboa eraikitzea euskaratik eta euskaraz. Eta Luismak oso ondo esan duen bezala, elkarrekin sentitzen dugu, ez? Badaukagula beste indar bat, beste altaboz bat, gai guzti hauek gizarteratzeko, sensibilizazio lan bat egiteko, eta hemendikan aurrera beste pauso bat emanda ere eragiteko ere bai. Hori da, eta hain zuzen ere guzti horiek bildu izan ditu, ez da, Peio Manterola Pabok bere unibertsitateko lanean lan mardula da, ondorio asko ere atera daiteke bertatik, ez, beste berak dio, garrantzitsua dela Bizipozak bai sozialki eragitea eta politikoki ere eragiteko ambizioa izatea, ez, azken finean
erakundeek ere izango dutelako euren arduratik edo erantzunkizunetik, eta lan mardul hori oinarria hartuta, ez hori jendearentzat eskuragarri egiteko ardura Amagoia zuri egokitu zitzaizun, hau liburuxka bihurtzeko asmoa ere bazelako, eta zu eskarmentu handiko kazetaria eta izan da, lankidea eta izan da, zuri egokitu zaizu, hau nolabait ere biltzea eta eskuragarri egitea, ez? Eta horregatik, hemen irakurri izan dizut, galderak direla asko, erantzunak baino badakizu, galderak ez omen dira beti errexak izaten, erantzunak bai, baino galderak batzutan izaten omen dira zaiak, eta zuk ere luzatutakoak galdera zaiak aldira. Bai, nik uste Peiok egintzun lan mardul hortan badaudela arimataza batzuk oso interesanteak denon artean eraikin nahi dugun jendarte horren ingurukoak, ez? Eta pixkat liburuaren ideia azaletik hasita bada, sare bat badagola eusten gaituna eta gure ongizatea edo ahalik ondoen bizitzeko baliabide batzuk ematen dizkiguna, baina tamalez sare horrek ez zigula denoi balio. Eta badaudela sare horretan zuloak eta badaudela zulo batzuk handiegiak dienak edo txikiegiak eta hor trabatuta gelditzen direla aurra askoren eskubide sozialak. Eta norberak topatzen duen zulo hori, bozgoraioa baldin badu eta handia baldin bada oso nabarmena da, baina txikia baldin bada eta bozgoraiurik ez badu, oharkabean pasa daitekela zulo hori, ez da? Hori da. Eta hain justu pixka bat elkarteak irudikatzen ditut metafora hortan, ez? Saregileak bezala, identifikatzen dituztela, zein dian zulo horiek, zein dian gastatuta dauden parte horiek, eta saregileak ite dute markatu, ez? Plastiko puska batekin edo markatu, eta gero josi banan-bana bakoitzari behar duen zea egiten, ez? Atarikoan ere esan dugu gaur jostun eta zariko ginela, bastandarrak alaxi aritu dira jostun lanetan, zuek ere bai, eta liburuan gaina uste dut oso nabarmena dela, tipografiarekin eta ere jokatzen duzuelako, ez da? Beltz ilunagoan, nolabait ere tesia edo izan daitezkena, eta gero horren gaineko adibide zehatzak, ez, elkarteetatik eta agertzen direnak, ertzetan eta kolore argixagoan eta euren artean ere ariz edo lotuta, ikusten dira horren adibide zehatzak, ez? Bakoitzatik berera etorrita, esate baterako ze behar dauzkagu, batzuk izan daitezke begibistakoagoak, abokatuak behar ditugu, gero haiekin erarituko gara, edo behar dugu ere ahots terapeutak, ez? Eta mota desberdintakoak, segun eta ze elkarte motaz ari garen ere. Hori da, eta segun eta ze beharrez ari garen, ez? Eta saregileen eta sarearen horrekin, konparazio horrekin jarraituz, badaude eskuz bakarrik eta ingurukoek eta konpondu ditzaketen gauzak edo xamurtu ditzaketen gauzak, baina beste zulo asko daude eskubide sozialak ez betetzetik datozenak eta nolabait ere erakunde publikoi dagozkienak, ez? Eta orduan pixka bat liburuaren galdera hori da, mundua ez bada guztiontzat, goazen ikustea zergatik ez dan guztiontzat eta zer egin dezakegun, zulo horiek konpontzeko eta guztiontzat izan dagin. Zer, egin daiteke, ez? Ze izenburuaren lehenengo zatia izan ditzike nahiko euskorra, mundua ez da guztiontzat, baina izan daiteke, eta horretan lanean segi beharko dugu. Bai, eta hori da pixka bat orain hartu, ez, bizipozak hartu duen bidea, ez? Ikusi ze tresna badauden egin ahal izateko, eta zergatik ez den alegia badaude itun sozialak eta badaude legeak eta badaude eskubide sozialak aitortuak daudenak, ponpoxo sinatuak hainbat nazioarte mailan eta baita Euskal Herri mailako akordiotan edo, baina gero ez dianak betetzen, zergatikan ez dia betetzen eta zer egin daiteken horiek betetzeko, ez? Horixe da orain erronka ez da leirez, lehenengo urratsen esango nuke ikusaraztearena hori egin dela edo hortan ari zaretela bintzat, ez? Ekimen desberdinen bidez, horra ari zarete erakusten badirela, Luis Maren kasuan bezala, ez? Bakoitzak bere etxean eta bizi duen makina bat egoera eta horiek ere ekarri dituzue bintzat hemen erakusleio publikora, ez? Bai, baina urteak badia, esan dezuen bezala, gizarteratzeko, sensibilizatzeko, ezagutarazteko, askotan ertzetan dauden gai hauek ikusi ez dianak ikusten edo, batzutan igual ere ikusi nahi ez dianak, ez. Guzti horiek gizarteratzeko, hainbat proiektu bideratu ditugu, urteetan zehar, adibidez, mugarri betako bat bai izan zen ere dokumental bat eta dokue bat egin genitun, irri aldizkarian ipuitxoak Amagoiak egiten ditu gaina ipuioien gidoiak. Horrela, kantu eta bideoklipak proiektu desente bideratu ditugu, eta orain iritsi gera uste dugu momentu bateran nun horrekin ere jarraitu behar dugun, gizarteratzen, sensibilizatzen jarraitu behar dugun, baina beste bide bat paraleloa ere izan daitekela momentua, eta jardunaldian denon artean horretara iritsi ginen, eta igual bi bide bat da pixkat oinarri hau hartuta, goazen bideak arakatzea, bertan ibiltzea, eskubide guzti horiek betetzeko, eta
Eta era berean, orain arte sortutako proiektu guzti horiek, material guzti hori batu dugu, eta hurrengo urte bukaeran ere aurkeztera bagoaz ere gidaria. Eta orain etxeko lanak zela izuri jarri dizkizugu. Izan ere, ezin aztuko dugu eskubideetaz ari garela, ez? Eta gainera giza eskubideak direla. Orokorrak omen diren, ez? Izendatu zirenetik ere, alaxe mundu guztiarentzako direnak. Eta jakin badakigu edo zuri behintzat ikasi izan dizugu, beste inoiz ere aipatu izan dituzulako, 3 belaunaldi edo 3 mota desberdinetako giza eskubidea daudela, ez? Eta hemen ere alaxe azaltzen da. Eta uste dut ongi legokela argitzea, ezta? Zeintzuk diren lehen belaunaldiko zeintzuk bigarrenekoak eta zeintzuk hirugarrenekoak. Bai, badira, ohartu behar gara, bigarren mundu gerra eta gero, hor nazio batua sortzen danean, badakizue eskubide urraketa izugarriak egon ziren besteak beste, diversitate funtzionala zaukaten jendearekin. Eta hor sortu zen kontzientzia bat, eta kontzientzia hori lortu zen idaztea, eta formulatzea giza eskubideetan. Eta hor sortu zen lehenengo giza eskubideen karta. Eta hor bildu egin ziren, zuzenbide eskubide zibilak eta politikoak. Horregatik daukagu bozka eskubidea, daukagu adierazpen askatasuna, elkartzeko eskubidea, pertsonari lotutako eskubideak, duintasuna bermatzen digutenak. Baina hori konturatu ziren, 76an egin zen adierazpen bat, eta 58an egin zen Europan, eta mundu mailara ekarri zen 76an. Baina aldi berean konturatu ziren etzala nahikoa pertsonen duintasuna bermatzeko eskubide individualak aitortzea. Beharrezkoak zirelen ere eskubide sozialak, kulturalak eta ekonomikoak ere bermatzea. Zuk askatasuna izateko baliabideak izan behar dituzu bizitzeko. Eta hor sortzen da beste belaunaldi bat. Eta 3. belaunaldia ere bai, ingurumen eskubideekin eta beste eskubide batzuekin ere ateratzen ari dira. Gertatzen da 3 belaunaldiak nolabait ere elkarren artean badutela harremanik, ezta? Azken finean, ari baldin bagara arautzen publikoak norberanenekoan ze eragina duen, ze punturaino muturra sartzen duen, gero ari gara norberarenak ere nola zaindu behar diren, oreka hortan harreman hori ere arautu beharko da, ez? Eta esaten ari garenean behar bada dimentsio politikoaz ere aritzeko ordua ere badela bizipozan, hortaz ari gara nolabait esateko erakundeei kontu esken, ez? Zuen arduran unasten den eta non bukatzen den, baina hemen ardura ere izan baduzue. Bai, gertatzen dena da, hor doktrinak nola egin duen lehenengo belaunaldiko eskubideak epaitegira zoaz eta aitortu egite izkizutea. Bigarren belaunaldikoak eta hirugarrenekoak behar dituzte politika publikoak. Eta politika publikoetan agertzen da baliabideak. Eta baliabideak ulertzen ditugu diruarekin. Eta hor gaur egun badakizue zen nolako eztabaida oso interesantea eta zaila izateagatik ez dugu ez egin behar, baina zergak nori kobratu bazaion, zenbat kobratu behar diren, eta gogoratu behar dugu, eta hori aipatu egin genuen jardunaldietan, zergak kobratzeko edo erakundeak jasotzeko eskubide hori oso urte gutxitan hasi zen ezartzen. Espainian, frankismoa eta gero. Hau da, 78tik aurrera dauka herritarrak bere obligazioa, enpresek bere obligazioak, eta hala ere ikusten dugunez, ez dago ez dare oso ondo sendotuta, ze enpresek saiatzen dira zergak ez ordaintzen, herritarrak ere albaldin badu diru beltza erabiltzen du, hau da, badaukagu mentalizazio lan bat, esan ez, nik zergak ordaindu nahi ditut. Nahi ditu dalako gero zerbitzu publikoak eta nahi dut, hain zuzen ere, munduak guztiontzat izan dadin baliabideak egon daitez. Hori da, dirua jasotzerakoan, zerga jasotzerakoan, gero jasotako hori nola banatu, aipatu duzu ez da, diruarena, eta Luis Mazuek askotan entzungo zenuten, diru gutxi dago, denentzat ez dago, eta banatzerakoan, proportzioan, hauek gehiago dira zuek baino, orduan zuentzat apurrak baldin badaude. Bai, nik uste dut eta hori sarritan aldarrikatu dugu, halako egoera bat bizi duen familia batek, elkarte baten elkartzen da, eta ahalik eta komunitate zabalenean egoten saiatzen da, baina bestaldetik, erakundetatik ez dugu ikusten, ez dakit nola esan, fokoa jartzen danik ongizate horretan. Hau da, sarritan entzuten dugu, pertsona jarriko dugu erdigunean, eta hori politikariei eta sarritan, baina nik uste dut beste pausu bat eman behar dela, zaintza jarri behar da erdigunean. Eta zaintza hori posible egin ahal izateko, bai ekonomikoki erabaki batzuk hartu beharko dira, eta
lurralde honetan, zoritxarrez administrazio gehiegi dugu, ze elkarte txiki batek bere hurbileko administraziora hurbiltzen danean, orokorrean nahiko erreza izaten da. Udaletxea edo gizarte langilearengana edo osasun eremu hurbilera, baina hortik gora joan behar duzunean, beraiek erantzun ezinik dauden zeo zertarako, orduan ja negua dator eta hor ezintasun baten aurrean aurkitzen gara. Zuk aipatu zuitzekako bat, Luisma, da zaintzarena, ezta? Eta pandemia pasazenean ala iruditu zitzaigun zaintza jarri genuen erdigunean, eta denok hau bete hortzibili ginen, ez da zela esan ez. Bueno, hemendik hobeagoak aterako gara, jabetu gara benetan garrantzitsuena zer den, pandemia bukatu da, edo behintzat azkenekotan da, eta ez dakit, lehen esan genuen tokian, orain hemerotekari begiratu beharko genio, ez? Baina agertu egin zaizkigu galderak. Eta oso eskertuan nago, zentzu horretan galderak gero eta finagoak eta zehatzagoak direlako. Eta badakigu behar batzuk daudela, aitortuak daudela, nazioartean esatute aurrerapenak egin direla giza eskubideen aitortzan, baina jarrera paternalista dela oraindik ere. Eta hor, sortu egin behar dela Amagoiak aipatzen duena liburuan, ez? Eta Peio tesian aipatzen dutena, sare bat sortu egin behar da, komunitateak erantzun egin behar du. Ez bakarrik tokatzen zaidanean, bezik eta tokatzen eta denoi tokatuko zaigu. Ze momentu zaurgarriak bizitzan denok izan ditugu, txikiak izan garenean, edo gaixorik egon garenean, edo nagusiak edo heldua garenean, ez? Eta horri begira, zaintza sistema horrek eskatzen du erronka bat, baina aldi berean, gobernantzak, kontzeptu oso berria dena, oraindik ere, gobernantza demokratikoaren kontzeptu horretan, gero zer da gobernantza demokratikoa, izan daiteke parte hartzailea, izan daiteke publiko-pribatua, izan daiteke publiko-komunitarioa, zer da gobernantza publiko-komunitarioa, saiatu ginen jardunaldietan pixka bat, horren inguruan, zertzela da txiki batzuk egiten, baina hor badago eztabaida bat, heldu egin behar dioguna, eta hortik akaso etorriko dira konponbideak. Ez garela alegia Amagoia karitateazari justizia sozialaz baino, ez? Bai, hori liburuan ere aipatzen da, ez? Zer nolako voluntariotza edo nahi degun edo desio degun, ez? Hori ere beharko dugula, ez? Seguramente, Luisma, zuek ere eskertuko duzue voluntarioen lana. Bai, dudarik gabe. Baino ezin dugula dena horretara mugatu, ez? Hori da. Voluntariotza eta empatia eta elkartasuna jendarte bat josteko osoari interesanteak dira, baina lehendabizi justizia soziala eta eskubide sozialak bermatuak egon behar dute, ez? Hori da oinarria. Eta gero jardunaldietan ere agertu zen gauza bat, eta Luismak ere hori badaki ondo, familia hauek beraien bizitzan momentu emozional gogorrenean daudenean lehiatilaz lehiatila egin behar duten bidaia hori konpondu beharra dago. Hori konpondu behar da administratiboki, txukundu behar da, errezagoa izan dadin, denan eskura egon dadin, eta ja zaila dan bidea, xamurragoa izan dadin, ez gogorragoa, ez? Orduan pixka bat, ideiak hor daude. Lehiatila bakarra. Hor bada tresna bat, beste gai batzuetan erabiltzen ari dana, eta da lehiatila bakarra. Eta agertu zen, Felizarritak planteatu zuen, eta bera ditua da gizarte gaietan, eta zaintza sistemetan, eta aipatu zuen. Akaso, konponbide bat izan daiteke lege baten, egingo da, gizarte zerbitzuen lege berri bat, lege berri hori egiten danean, planteatu, herritarrak egin behar duena da lehiatelea joan, eta atzeko egituratze instituzional guztia, erakundeon lana da, ondo egituratu alizatea ez. Bardan hor badago filosofia bat, badaude tresnak, eta igual, liburuan ikustu zentzu horretan oso aberatsa da, eztabaida hori mahai gainean ipintzen duelako, ez? Bai, abstraktuan eztabaidatzen hasi beharrean, hementxe aportazioa baduela, ez? Bizipoza elkarteak egin duena, eta da hementxe dauden galdera horiek, ez? Hementxe dauden puntu horien gainean has gaitezen eztabaidan, eta ikus dezagun benetan, aipatzen dugun hori, benetakoa ote den, eta benetan horri egiteko prestote gauden, ez da? Bitartean, erronka horiek handiak, baina bitartean eguneroko erronka txikiei ere aurrera egin behar. Bai, aurrera egin behar da, eta gehien bat, gu elkartean egoteko zera dugu, ez? Privilegio bat, ez? Kostatu zen, baina elkarteak asko laguntzen du, ez haude bakarrik zure egoeraren aurrean. Beti daukazu norengana jo, nori deitu, eta horrek asko laguntzen dizu egunerokoan. Bestela, bakarrik egotea, ez jakintasun horretan,
jan egiten zaitu, animikoki, eta ez dakizu azkenean nora jo, eta gainera, edozein behar izan eskero, ez dakizu oso ondo nora jo. Eta guk elkartean, gehien bat, laguntza ekonomikoak ere badaude, diru apurrekin, baina laguntza gehiena izaten da laguntza zu, ez dakit nora joan behar da, eta ez dakit oso ondo, venga, bagoa zurekin. Eta laguntasun hori da, nolabait, eguneroko horretan aurrera egiteko oso garrantzitsua. Horretan segi beharko dugula. Lanik etzaizue falta, ondokoari lanean jartzea erreza izaten da, baina Bizipoza elkarteak badu izena oso polita. Eta izana are politagoa. Eta batez ere, eguneroko hori hain polita ez dutenei, izena eta izana polita egiten laguntzen baldin badie, baina garrantzitsua da izena, ze bestela, halako egoera baten aurrean, amildegira jausteko arriskua duzu, ez? Orduan, bizitzaren alde positiboa, bizitzaren irribarrea ikusi eta ez. Helduleku bat behar duela, eta helduleku horretan ikusten bada inguruan dituzunak ere helburu berdinarekin ari direla, eta ez soilik lanean, gogoetan eta tresnak jartzen, horrek behintzat bidea eramangarriagoa egingo duela. Dudarik gabe. Eskertzen dizugu, bai testigantza eta nola ez zuei ere bai gogoeta lana eginda, gaur denbora gainera datorkigu, baina beste batean patxada gehiago zede hitz egingo dugu. Ea aurreratu ote dugun eta galdera hoiei, horra airean geratu diren galdera hoiei behar bezalako erantzuna ematen diogun. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei.